Bueno, beste honetan, zuhaitzen metodoa erabiliko dugu, baina detaitxo bateaz, bale? Banko kontu batetik diruaren bazazpiren atara genuen. Hurrengo gunean, geratu denaren 2,15 sartu dugu. Oso importantea da, Baina oraindik ere, 12 euro falta zaizkigu hasierako kantitate aukitzeko. Zenbat diru genuken kontuan. Zenbat diru genuken, X euro, bai? Bueno, hasieran X euro auki baditugu, lehenengo momentu baten atara genuen bazazpiren. Bai? Atera. Beraz, geratu dira, 6 azpiren geratzen dira. Vale? Orain, sartu dugu, geratu denaren 2,15. Beraz, zenba geratzen da? Ataratzen dugunean, 15-15eri kentzen badizkiogu 2,15 hauek, sartzen ditugunean, 15-15eri gehitzen dizkiogu 2,15, hau da, 17-15 da. Vale? Beraz, zenba diru geratzen da hemen ja? Geratzen da X bider 6 azpiren bider 17, barkatu, borrain gotago, 17-15. Vale? Hau da, hori da egin ondoren geratzen dana. Eta hasieran eduki duguna izan da X. Beraz, oraindik falta direnez 12 euro horretarako, zeingo dugu? Hasierakoari kenduta hau geratu behar da 12. Orduan, X ken 6 bider 17 zati 7 bider 15 X berdin 12. Hemen simplifikazioak egiten batu gutxienez zati 3, 6 eta 15 geratzen da X ken 2 bider 17 zati 7 bider 5 X berdin 12. Hau da, 34-35-en X, hau da, X ken 34-35-en X berdin 12. Orduan, 35-en X berdin 12, X berdin 12 bider 35. Eta hori zeu kalkulatu, bale?